Iruñan gaur egun dauden 16 haur eskola publikoetatik soilik batek eskainiko du helduden ikasturtean euskarazko murgiltze eredua. Honek uzten du sistema publikotik kanpo euskarazko murgiltze ereduan matrikulatu nahi dituzten haurren familia asko. Iruñako kontestableen plataformak osatu duen proposamenaren berri eman dute. Alderdiekin eduki dituzten bileretan grafikoki egoera zein den azaldu diete deitutako Iruñeko euskararen basamortua argi erakusteko. Bileretako borondate eta akordio faltaren aurrean zerbait egin beharra zegoela ikusi zuten eta alternatiba bat aurkeztea erabaki zuten. Proposamena gutxieneko proposamen bada, ez da guk nahiko genukena onartu dute prentsaurrekoan. Geroa bai, Podemos aldugu, Izquierda Ezkerra eta EH Bilduri eskatzen diete euren proposamena babestea, PSNek eta Hezkuntza Departamentuak onar dezaten. Gogoratu dutenez, Jimeno Hezkuntza Kontseilaria da Iruñeko udaleko eta Nafarroko gobernuko haur eskoletan azken hitza duena.